Zorionat, urteko lehenengo garaipena gaur Azpeitian zuretzat. Bai, mil esker, azkenian, bai, Dola luzaz sekatzen dela garaipen hau eta azken lasterketetan arribatu da. Garaipena gustora ospatu duzu zuzengunean, azkeneko zuzengunean. Bai, jaikin feldu nintzen, eta errandutan bezala kurtsak gutik gelditzen ziren eta oraindik ez nuen garaipenik lortu ordean azkenean. Nola joan da gaurko eguna, nola izan da lasterketa? Honen taldea fite joan da, eta eskapadan ziren, eta hanpok eta guk gilean kontrolatzen entxatu gira, eta azkenean ahapatu ditugu eta kontra joan gira limusineko batekin, eta bukaera arte. Bukaera arte, zu bakarrik mugan? Bai, azkenik gaitean bera deskolgatu da eta bakarrik arribatzen lortu dut. Zorionak. Mire eskainitz.